Esaten da euskaldunok ez dauko gula humorari, eta ni beti esaten, hori topiko hutsa da. Osea, hemen dauzkago, sanfermi dauzkago, karnabala, kantatu egiten dugu, sagardotei dauzkago. Hemen humorea dago, beste edozein herrialdetan bezala. Daukagun humore mota da, diferentia, eta gero, humorea ez dugula landu, ez komunikabideetan, eta ez kultura modernoaren esparruetan hori da, faltan daukaguna, baina hori gehiago lortzen da. Hizkuntz normalizazio prozesuarekin, gure izakerarekin, edo gure hizkuntzarekin berarekin baino, ez?